Arratzaldeon ikusentzuleok. Gaur, estreinako ospatu da Trebiñon kilometros jaia. Milaka lagun elkartu dira galtzear dagoen gaztelera indartu eta aldarrikatzeko. Bertan izan da, Nerea Izeta gure lankidea. Nerea, segiro dago Trebiñon? Kaixo ikusentzuleok. Eguraldia lagun, 80.000 pertsona inguru bildu dira hemen. Garai batean euskararekin egiten zen bezala, hizkuntza indartu eta zortzaion errespetua aldarrikatzeko. Aurten aukeratutako leloa, boka a boka y hablo porque me toca izan da. Festetan ohi denez, gaur hona hurbildu direnek erruz jan eta edan dute horretarako propio jarri diren txosnetan. Hala ere, asko izan dira, indarra ahotik galtzen dutenak eta euskeraz hitz egiten dutenak. Apai, markatu. Opa, jarri jazu una torta de chorizo eta kalimotxo bat. Mire usted, un idioma no se pierde porque los que no lo hablan no lo aprenden, sino porque los que lo saben no lo hablan. Y la torta chorizo se le va a poner su padre. Aita. Asko eta asko izan dira, gazteleraren festari babesa emana izan diotenak. Inguru guztietatik etorriak, erdaldun berriak ere asko izan dira. No, si yo me acordachen cuando mi ama hablaba en castellazo y bueno, en Navidades cantábamos tengo una muñeca vestida de azul, vestidita con su canesú y... Pero pasa que luego, pues, luego viene a Icastola y se cacastúa todo y se astuchen y tal, ¿no? Pero bueno, ahora estoy en el Castellanotegui y a mirar si estudio algo. Antolatzaileak pozik daude. Jaia arrakastatsua izan dela diote eta lanean hasi dira datorren urtera begira. Lekukoa, Ataungo Eskuela Lazaro Karreterek hartuko duela esan digute. Besterik gabe, Trebiñotik Nerea Izeta.